Urberritzen egitasmoa bete-berritzen prozesuaren jarraipena da, iaz abiatu genduna, eta helburu nagusia da Urola Erdia eta Beterri eskualdetako berrikuntza sozialean eragitea. Horretarako, eskualde bakoitzean berrikuntza sozialean oinarritutako dinamika iraunkor bat sustatu nahi da, eta horrez gain, prozesuak badu ere helburutzat eskualdeen arteko harremanak, sinergiak, elkarlanerako aukerak sustatzea. Zer den berrikuntza soziala? Ere nolabait erronka, gizarteko erronkai prest dagoen erantzuteko modun. Baina ez da hori bakarrik, prozesua bera badu bere garrantzia. Hori zen nahi du, elkarrengatik ikasi, eragileen arteko elkarlana, elkarrekin aritu eta azken puntua eta entzako oso garrantzitsua. Lortutako lorpenak elkarrekin giza kapitalaz erabiliz, konfiantza zeuderitako harremanak baloratu eta gizarteratu. Joan den urtean izan zen eskualdeko eragileen ahalduntze edo formazio prozesu bat, eta ikusi genuen aukera ematen zigula urte honetan lurralde mailako garapen prozesu bat edo abiatzeko, joan den urtean parte hartu zuten eragile berdinekin, eta nolabait ere beraiek ikasi zutena eta lurraldera eraman eta garapen plana edo berrikuntza sozialen parametroetan emateko aukera paregabea zela. Gure kooperatibetikan argi daukagu olako proiektuak aurrera ateratzeko guztien lana beharrezkoa dela, eta goraipatu nahiko genuke lau saio hauetan landu dien baloreak gutzako oso garrantzitsuak izan diala, zerabili ditugu gure lanean eta gure proiektuetan txertatzeko. Uste dugu garrantzitsua dela prozesu honetan parte hartzea, azkenean eskualdeko beharrak pixkak identifikatu, eskualdean sarea sortu eta berrikuntza sozialaren arlo hau gure proiektuetan txertatzeko kontzeptua ondo ikasi eta kontutan hartzea interesgarria iruditzen zaigulako. Bueno, este proceso sobre todo nos ha llevado a conocer a los diferentes agentes de la zona. Nos ha venido a ver qué realidad había, qué necesidades sociales podía haber y en qué medida podíamos trabajar coordinadamente. Sobre todo lo que nos ha ayudado ha sido a generar pequeñas sinergias particulares entre agentes que hoy día no nos conocíamos. Urola Erdian gaur egun badaude hainbat egitasmo alor desberdinetan, erronka sozialai bertatik erantzuteko garatzen ari dienak eta modu berritzaile batean. Baina beharra atzematen da egitasmo hauek gizarteratzeko eta bere inpaktu soziala indartzeko. Urberritzen prozesuaren bitartez, gure helburua izan da eskualdeko hainbat esperientzi, berrikuntza sozialaren ikuspegitik aztertzea, hobekuntzarako klabeak identifikatzea eta horrela bere inpaktua gizartean hobetzea. Prozesu honetatik ikusi dugu, kontura gea gizarte hontan, ez genuen pentsatzen, baina proiektu asko batea ematen nahi dila aurrerapen sozialak eta elkarlan bat impulsatzeko, orduan kontura gean merkataritzak hortiken onura asko lortuko ditula, eta lan hau daola atzetiken ikustiek esperantzak ematizkigula epe labur batien bentaja eta onura horiek zabaltzien merkataritza eta gizarte osoa. Berrikuntza gaur egun soziala izatea beharrezkoa dela iruditzen zaigu. Munduan azkenean ez gaude mundu honetan pertsona aberats gehiago egiteko, baizik eta mundu hobeago bat lortzeko, ez? Azken finean guk uste dugu guk egindako esfortzu guztiak gure ondorengoei mundu hobeago bat ustean oinarri ditu behar duela. Udal bezala eta nik proiektu honetan gehien baloratu dudana da elkarlanaren balioa. Eta askotan, udalok proiektu asko aurrera ateratzen nahi ditugu, baina baliobideak optimizatu behar bat ditugu, eskualdeari begira ere lan egin beharra daukagu. Eta hemen 6 kasu garbiak izan dira, bukaeran Azkoitia txikia da, Azpeitia txikia da, Zestoa, herri txikiak gea eta elkarrekin elkarlana egin beharra daukagu olako proiektuak aurrera ateratzeko.